batean notza. Belgikan egindako egonalditik bueltan dagoeneko etxean, zerekin geratu zara? Bueno, bastante sufritu behar izan da, porque han nivel handia datea, eta karrerak hemengo oso diferente dira, nerviosismo gehiago eta oso diferente, beraz, kasteko eta pelotoien juteko, beste munduat ikusteko oso ondo dago, beste karrera tipo bat, zirkuitoak dena zelaia, betire oso ondo etortzea kasteko. Lasterketak era diferente dira, hemen dira enbostin gora, bera, ez dira zirkuito bat, enan jartzen dute zirkuito bat, herri barrenean, 5 kilometrokoa egin igual, eta dira karrera zelaiak, 130 kilometro artekok, hemengo baino luzeok, eta korritzeko modua ere bai oso diferentea. Enbostin azkar, enbostin erasoka, oso diferentea dena. Gehien bat ikasi pelotoien nola moitu behar dan, indarrak alperrik ez gastatzen, porque indar gramo bat ezin da alperrik gastatu, gero pat ditezulako. Eta orduan batez ere, entrenamenduk hemengo antzera egiten genituen azkenen, luzego, han gehi entrenatzen dutelako askoz ez. Baina basikona hemengoan antzerakoa, baina gero era diferentea korritzeko modua eta dena. Zure inguruan ibili diren txirrindularik ikusita, zer jaso duzu beraien gandik zer ikusi duzu? Han bastante profesionalizatu dela hemen baino. Uste, han ja juniorretatik hasten diala taldek eta behi da, ojeadorek eta datorren urtea behi da, zean ja sub-23etan talde oso potentea dazkate, eta fitxajak eta egiteko nik uste juniorretan ja askoz profesionalago dela eta askoz entrenatu gaudela. Printzipioz asmoa da Belgikakin lotura mantentzea bai, baina haindikan irailen gaude eta haindikan abendu arte denboa dago. Orduan ez dugu ezer erabaki eta ez dakigu haindikan ezer. Non ikusten zu zure etorkizuna, non ikusi nahiko zenuke? Ni pelotoi profesional baten ikusi nahiko nuke, baina hori ametsu bat danantzat eta txirrindulari asko geha, eta batzuk bakarri lortzen dute, hortako burrukatu inbarkoa. Denboraldia amaitzeko hilabete falta da, limusinekin lasterketa batzu falta zaizkizu, ze helburu hilabete honetarako? Oantxe bertan disfrutatzea eta laguntzea taldekidei. Haiek asko eman dute aurten urte oso ontzear niretzako, eta behek kalia handiko korredoria, saiatuko nahi zaldan gehiena laguntzen eta ja hilabete hau disfrutatzen. Astondoko albiste izan da Euskalteleko taldea, Fernando Alonsok edo erosi duela, eta taldeak neurri baten jarraitu egingo duela. Nola ikusi da hori gazte mailako pelotoian? Ni uste notizi oso on bat zela, ze aurten ikuste zian sub-23etan hainbat korredore oso maila honen zailtzanak, Ibeña baino beto eta Tour del Porvenirren ere bain erakutsi dute. Eta ematezun etzeola etorkizunik korredore horientzako guztioentzako, eta albistone esaten dugu oraindik badaola bidea eta oraindik burrukatzen jarraitu dezakeula.